Kaixo, gaurkoan asteartero bezala elkarrizketa batekin hasiko gara. Kaixo, Maite. Kaixo, Peru. Gaur Xabier Madariaga etorri zaigu gaurkoan, eta ezagutzen ez baduzue, bideo txiki bat prestatu. Gaur gurekin Xabier Madariaga izango dugu. 1981 urtean Bilbo jaion kazetari eta aurkezlea. Urteetan Ekialde Hurbilean eta Parisen korrespontsal lanean aritu ondoren, azkeneko denboraldian ur handitan saioa ari da lanean, gaurkotasun handiko gai mamitsuak landuz. Gaurkoan gurekin Xabier Madariaga. Egunon, Xabier, kontaiozu zergatik nola hasi zinen honetan eta noiztik? Egunon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Hasi nintzen modu profesionalean 22 urterekin, karrera bukatu eta berehala. Freelance moduan, eskaini nuen nire burua Jerusalemera joateko, eta hasieran irratiak, Euskadi irratiak hasieratik esan zian baietz, joateko eta freelance modura erosiko zituztela kronikak egunean bat gutxienez. Eta gero ja telebista hasi zen kronikak eskatzen, ze hasieran telebistak esan zuen, zu joan eta ikusiko dugu. Beraz pixka eta abentura izan zen, Jerusalemera joan, maleta batekin, unibertsitatean kurtso batzuk hartu por si acaso, ez baldin bazen irtetzen, abentura ez bazen aurrera irtetzen, beste zerbait egiteko. Eta 3 hilabeteko gauza zen hasieran, eta azkenean 3 urteko korrespontsalia izan zen. Eta hortik hasi, eta gero Madrilera, gero Paris, eta orain Urranditan. Txikitan pentsatzen zenuen horrelako zerbaitetan bukatuko zenuela? Bai, amak beti gogoratzen dit. Nola 10, 11 edo, ez dakit oso ondo zenbat urterekin, hasi nintzen kaseteekin grabatzen albistegiak, Radio Euskadiko albistegiak. Eta transkribitu egiten nituen, eta gero berriro irakurri eta nik nire albistegitxoak grabatzen nituen. Ez dut aurkitzen, etxean ez du aurkitu horrelako kaseterik, baina amak beti esaten du hortan ibiltzen nintzela eta nik ere gogoratzen du nire burua hortan. Al zegoen kazetari aurrekarik zure familian? Ez, egia da ikusentzunezkoaren munduan bai, nire bi osaba saiatu ziren bere garaian zinema egiten, baina etxean esan zieten ez zegoela dirurik olako abenturak martxan jartzeko eta probetxuzko zeo zer egin bertzela. Eta orduan batek ikasi zuen ekonomikaz eta besteak ere komertzioak zer ikusia zuen beste zerbait. Igual hortik etorri daiteke zerbait, ez dakit. Nik etxean planteatu nuenean kazetaritza egiteko, amak bai esan zidala. Kazetaritzan langabezia asko dago. Eta aitak esaten zidan, zuk egin gustuko daukazuna, eta pasioa jartzen badiozu, lortuko duzu lortu beharrekoa. Eta bideo hori hartu nuen, eta gustua nago. Ezagutzen ez zaituztenentzat, zein izan da zure ibilbidea orain arte? Hasi nintzen, esan dakoa, 22 urterekin Jerusalenen, korrespontsalia oso bat jarri behar zen martxan, 3 urte izan ziren Jerusalenen, eta, Jerusalengo korrespontsalia egia da, joaten direla komunikabide guztietako veteranoak pixkat, seniorrak. Eta hori oso ondo egon zen. Ni iritsi berria 22 urterekin, danak harrituta gelditzen ziren, eta esaten zuten, baina hain gazte eta zer egiten duzu hemen. Baina niretzako egia da, ikaragarria izan zela, nagusi horiekin eta eskarmentu handiko kazetariekin egotea. 3 urte horietan kontatu genituen historiaren parte diren gertakizun asko, adibidez Arafaten heriotza. Eta 3 urte horietan ikasi nuen kazetaritzaz dakidan gehiena. Gero Jerusalendik Madrilgo korrespontsaliara egin nuen salto, han izan ziren 2-3 urte. Eta gero Bilbon hilabete batzuk egin ostean Parisera jo nuen. Parisen beste 7 urte. Eta Parisen egia esango nuke gehien gozatu dudan lekua izan dela, batez ere Jerusalenen, hasi berria zara, eta hasi berria zarenean askotan, egin behar da,
nagusiek diotena, ez? Beraien kriterioa da inposatzen dena eta zureak logikoa denez hasieran ez daukazu zer esanik, ez? Azkenean jefeak dioena aurrera ateratzen duzu, baina gero bai Parisen ja ibilbide bat daukazu, urte batzu pasa dira, eta horrek ere laguntzen dizu, askatasun batekin lan egiteko eta zure kriterioa ere inposatzeko. Horrek ematen dizu askatasun bat eta segurtasun bat eta gustora zaude hortan. Eta bueno, Parisen 7 urte egin ostean, aita izan nintzen, irratiko plaza ere atera nuen, beraz ona etorri ginen, eta hemen irten zen Urranditanen aukera, Urranditan gidatzeko aukera, ekipo paregabearekin. Zer ikusirik ez dauka aurretik egindakoarekin, aurretik azkenean korrespontsalietan, bai, talde bat gara, eta kamarografoa dago, produkzio taldea dago, eta gu ere bagaude, baina azkenean EITB-ren izenean lekuan bertan dagoen pertsona bakarra zu zara. Eta orduan erabakiak bakar-bakarrik hartzen dituzu eta bakar-bakarrik zaude. Ez dauka zer ikusirik orain Urranditanen talde batean egon, gidoilari bat dago, zuzendari bat dago, erredakzio oso bat dago, talde oso bat gara eta taldean lan egiten ikasi behar da. Baina esan aldizut, gero emaitza ikusi eta gauzek nola funtzionatzen duten ikustean, benetan plazerra dela hori, emaitza polita ikustea. Non sentitzen zara erosoago, korrespontsal moduan, parlamentuko kazetari moduan, ala Urranditan bezalako? Korrespontsalia asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait korrespontsalia batek ematen duen askatasuna. Nagusiak urrun dituzu, presiorik ez dago. Eta bueno, hau askotan ez du kontatzen, baina noizbehinka bai. Behin gogoratzen dut adibidez askatasuna erakusteko, ez? Nola ze askatasunekin lan egiten dugun erakusteko. Behin gogoratzen dut nola bideo bat planteatu zidaten albistegitatik, bideo bat egin behar nuen, eta egia esan nik hasieratik genuen ondo ikusten, eta ez zitzaidan iruditzen hori albistea zenik. Saiatu nintzen, konbentzitzen, editorea konbentzitzen, baina ez zuen funtzionatu. Eta, bueno, pasan nuen, hala ere ez dute egingo. Deitu zidaten, Xabier, zure bideoa, lehenengo gaur egunerako, 8:00. Zure bideoa, eske Parisen kriston ataskoa dago eta enaiz iritsiko, hori 8:00. Eta gero 9:00 teleberrirako berriro, ze 2 bertsio egiten ditugu beti. Eta berriz ere ditu zidaten, teleberrirako ze iritsiko zara? Ez, keba, hain metroakin saiatu naiz, eta dana ataskatuta dago. Eta bueno, horrek erakusten dizu azkenean, urrun egoteak ematen dizkizun askatasunak eta, bueno, egia da pixka trampa egin nuela hor, bai? Baina inorretzen konturatu, ez? Eta azkenean zu zara zure lanaren jabe. Hori bai, korrespontsaliak ematen dizu. Baina gero Urranditan dago, eta Urranditan ere oso berezia da. Urranditanek eman didan aukera paregabea da. Batez ere erritmoengatik. Teleberri edo gaur egun batek duten erritmoa da, adibidez, zu elkarrizketatu behar bazaitut, minutu eta 20 segunduko gehienez, gehienetan minutu batekoa, baina, bueno, gehienez, minutu eta 20 segunduko bideoa izango da, ez? Eta minutu eta 20 segunduko bideo batean, zure 10-20 segundu sartuko dira, hizketan. Eta horretarako zenbat hitz egin behar dut zurekin, 5 minututan badaukat. Orduan, klaro, zu maite ezagutuko zaitut 5 minututan eta listo. Baina Urranditanekin ordubeteko erreportajea da, eta protagonista bakoitzakin erraz ordubete egin dezakegu grabatzen. Eta ordubete hori baino lehenago, berarekin ezketan gaude, konfidantza ematen. Beraz, 2 ordu terdi erraz pasatzen ditugu protagonista bakoitzekin, eta hori gozada bat da. Protagonistak ezagutzeko, pertsonak ezagutzeko, eta hori gure lanaren oso alde polita da. Egon alda programarik negar egin ez dezunik? Bai. Bai, egon dira. Eta badira beste batzuk parre ere egin dugunak. Egia da Urranditanen gai oso sakonak tratatzen ditugula,
drama asko dagoela tartean, baina nik uste beti protagonistek egiten dutela superazio puntu batetik, zailenaren aurrean ere aurrera egin daitekela erakutsi digute protagonista gehienek edo denek esango nukenik. Eta negarrak badaude, baina batez ere protagonistekin egiten duguna, elkarrizketatuekin egiten duguna da ikasi eta gozada bat da. Beraien bizipenetatik ikasi ahal izatea. Bilatzen ditugu bizipen askotan latzak, bai, baina klaro, ordubete egin behar dugu, ordubeteko erreportajea. Eta ordubeteko erreportajean bizipen interesgarriak dituzten pertsonak izan behar ditugu tartean, ez? Beraiekin emozionatzen gara, beraiekin negarra egiten dugu, baina gustora ikasten dugu eurekin. Zure ustez zer ezaugarri eduki behar ditu kazetari on batek? Kazetari on batek batez ere izan behar du zintzoa eta zintzoa izateak suposatzen du gauzak ondo egiaztatzea. Iturrietara jo eta dena egiaztatu eta egiaztatu. Zintzoa izan behar zara iturri egin beraiekin eta zintzoa izan behar zara ikuslegoarekin. Eta nik uste hortik joan da, bide handia egin da dagoela. Beste herrialdetakoekin alderatuz hemengo kazetariek baldute baliabide egokaririk lan egiteko? Baliabideak egon badaude, baina gero beste herri batzuekin alderatuta kontutan izan behar dugu zertara bideratzen diren. Adibidez, ni Frantziatik etorrita, gozada bat da Frantzian egon eta prime timean ikustea nola programatzen dituzten kultura, dokumental ikaragarriak, eta hemen igual ez da hainbeste egiten. Hego Euskal Herri mailan kate asko ditugu eta Espainiakoak ere iristen zaizkigu eta hor batez ere ikusten da nola prime timeak ez direla zaintzen, hori, Ipar Euskal Herrian Frantziatik iristen zaizkien kateekin ikusten den moduan. Euskal Telebistan saiatzen ari gara, Urranditan bezalako programekin nik uste saiakera egiten dela, ez? Prime time batean, kalitatezko erreportajeak eta hor baliabideak jartzen dira. Hori da apustu bat eta horrelakoak gehiago egin behar direla uste dut. Lehen aipatu duzu korrespontsal izan zinela Ekialde Hurbilean, nolakoa da korrespontsal bizitza edo? Korrespontsal bizitza da oso polita, oso polita. Nik egia da, igual idealizatuta neukan korrespontsalaren bisioa, ez? Alde handia dago korrespontsalen lana duela markada batzuk eta oraingoarekin, ez daukat ezer ikusirik. Globalizazioak ere hortan eragin du. Baina imaginatu duela markada batzuk, korrespondsalak ziren, ez zegoen internet eta ez zegoen horrelakorik. Eta korrespondsalaren begiak ziren, gure begiak leku hortan, ez? Korrespondsalak bidaltzen zituen istorioak ziren, aluzinanteak. Eta berak erabakitzen zuen dena, ez zegoelako orduan internetik eta erredakzioan ez zeukaten interneti esker orain dagoen erraztasuna esateko istorioa hau nahi dut. Herrialde hortan hau gertatzen ari da eta istorioa hau nahi dut. Ez, korrespondsalak berak ematen zizkion bueltak buruari eta berak istoriorik ikaragarrienak ekartzen zituen. Hori duela ez hamarkada asko, Eta gero iritsi da internet.
hori gure onerako eta gure kalterako ere bai. Azkenean, orain, interneten erruz, erredakzioek argi dutelako zer nahi duten, eta hor, igual korrespontsalaren imaginazio eta askatasunari leku gutxiago uzten zaio. Baina hala ere, oso polita izaten jarraitzen du. Badagoelako internet eta internet bidez erredakzioak gauza askotaz enteratzen dira, eta gauza asko kontrolatzen dituzte erredakzioan bertan, baina hortik kanpo, korrespondentzalia batean egonda, ezagutzen duzun jendearen bitartez, irakurtzen duzunaren bitartez, heltzen zaizkizu istorio bitxi asko, horiekin sorprenditu alduzu oraindik ere asko, eta hori ere oso polita da. Eta oraindik ere, nik uste korrespondentsalaren lan hori, gure herriaren begiak leku hortan hori gara, eta oraindik ere funtzean hori gara, eta hori oso polita da. Erantzukizuna handia ere badauka horrek, baina bai, polita da. Nolakoa da gerra bizi duen gizartea? Gatazkan bizitzea, zaila, oso zaila, noski. Ni hau nintzen Jerusalenen, eta pixka surrealista da zentzu hortan. Gatazka lekua da, baina nuke esango gerra lekua denik. Ez da Siria batean egotearen modukoa, edo Irak batean bere garaian egotearen modukoa. Jerusalenen egonda, azkenean nik egiten nuen bizitza egun osoan zehar, zan, Europan egin dezakegunaren antzerakoa. Ama bisitan etorri zen birritan, lehenengoan beldurtuta. Eta esaten zian, joango naiz, joango naiz, eta nik esaten nion, ama Bilbon bezalako bizitza egiten dut, etorri lasai. Eta azkenean etorri zen. Hurrengo urtean itzuli zen bere lagun batekin. Eta berak bere laguna berdin konbentzitu zuen, esanez, Bilbon bezala egongo gara, lasai. Sinistu zian, eta lasaiago gelditu zen. Hori nola bizi nintzen ikusita, ez? Baina hori da, igual, egunean zehar. Eta Jerusalenen eta Tel Aviven bertan. Baina Gazara baldin bazoaz, edo Zisjordanian bertan Hebronera baldin bazoaz, hor bai gatazka puri-purian dagoela. Eta orduan hori nahiko surrealista da. Egunez lanean zaude Gazan edo Hebronen, eta gauean zure etxerazoaz Jerusalenera edo Tel Avivera kaina batzuk hartzera. Horrekin bizitzen ikasi behar da. Esan dakoa, surrealista, erabat, baina hori guri dagokionez. Eta gero ja, herritarren bizitza dago, eta benetan sufritzen dutena beraiek dira, herritarrak beraiek dira. Gazako biztanleak kartzela batean bizi dira. Eta Zisjordaniakoak harresiarekin, kartzelaren antzekoarekin, kontrolak pasatzen egunero, eta hori oso zaila da. Eta gainera, esango nuke, gero eta zailagoa, eta gero eta latzagoa. Korrespontsal lana egin nuen, korrespontsal lanetan Jerusalenen ibili nintzen duela 12 urte. Eta orain Urranditanekin atzerrian ere egin dugu, eta tokatu zaigu Urrandetanekin itzultzea Palestinara. Eta alde ikaragarria ikusi dut. Asko aldatu dira gauzak, eta batez ere ikusi duana izan da Israelen proiektuak, estatu juduaren proiektuak aurrera egin duela arazorik gabe, eta inposatu egin dela inongo arazorik gabe, eta nazioartearen inongo presiorik gabe. Nabaritu nuen, tontakeri batean agian, baina hor dago. Duela 12 urte Jerusalenera iritsi nintzenean, adibidez, kafe edo pizza bat hartzeko. Kafetegian sartzeko, katxeatu egiten ninduten. Pizza bat hartzeko, katxeatu, eta batzutan nortasunagiria ere erakutsi behar zen. Hori zergatik, palestinarren erasoen beldur zirelako. Bomba baten beldur edo danalakoa. Hori ja bukatu da. Egun baldin bazoaz Jerusalenera, kafe bat hartu dezakezu lasai, ez zaituzte katxeatuko, pizza zati bat hartzeko ere, ez zaituzte katxeatuko. Eta horrek zer erakusten du? Israelen proiektua
gauzatu egin dela, Israelek orain ez dauka inongo beldurrik, eta harresia, palestinarrak zapaltzen dituen harresiak, Israelentzat funtzionatzen duena. Erraza da, erraza alda uzartzea kazetari bizitza gainontzeko alorrekin. Bueno, familiak laguntzen baizu, bai. Ni senarrak asko laguntzen dit. Eta berari esker izango ez balitz, gauza asko ezingo lirateke egin, ez? Baina berak ere lagundu dit ibilbide hontan, Madrilera, Parisera, Jerusalenera ez, orduan garai hartan berak unibertsitatean segitzen zuelako. Baina bai, laguntzen zaituen familia bat baldin badago, askoz ere errazagoa da. Bai, bilatu daitezke moduak. Zeintzuk dira kazetariak eman dizun bizipen onena eta gogorrena? Onena lekuak eta pertsonak ezagutzea. Bai, dudarik gabe. Eta okerrena, agian pertsona horiek ezagutzean, askotan gizakiak ze pasa behar duen ikustea, ez? Ze pasa behar duen ikusi eta askotan sentitzea, etxipena sentitzea, laguntzak gutxi eman aldiozulako. Bereziki bidai bat dago, non pixkat nik uste txarren pasa nuen, aitin lurrikara izan zenean. Bueno, etxean ere galdu genuen, nik arreba galdu nuen, eta handi gutxira tokatu zitzaidan aitira ibatea. Eta orduan, igual modu pertsonalean pixkat bajuzoaz, ez? Baina aitira joan, eta dana zan hondamendia. Gorpuak etxeen azpian, gorpuak kalean, eta inork mugitzen ez zituen gorpuak ziren, igual bizirik zegoen, oraindik bizirik zegoen jendearen bila jarraitu hartzelako, ez? Heriotza eta hondamendia besterik ez zegoen inguruan. Horrek asko ukitu ninduen, eta gero hantxe konturatu nintzen igual, lan honek ematen dizula pixkat kapa batzuk jartzen zoazela, ez, denborakin. Gazan sartu nintzen lehenengo aldian, egin nuen negarpilo bat. Eta aitin, nik nuen negarrik egin. Bai, egin nuen, eta asko gainera. Baina lan egiterako orduan, nik lana ateratzen nuen aurrera, ez? Eta hori zen lehentasuna. Eta orduan, lan egiterako orduan enuen negarrik egiten. Gero hotelean, bakardadean, bai. Baina lan egiterako orduan, nabaritu nuen aldea nire lankidearekin, Bansanekin. Bansan zegoen ohituta telerrealidade eta horrelako kontuak egitera, Frantziako kateetan, eta hori zen berezan lehenengo hondamendia. Eta iritsi, eta berak sentitzen zuen laguntzeko nahia, ez? Laguntzen zuen boligrafo batekin, laguntzen zuen bere telefonoarekin, uzten ziren telefonoa deitzeko aititik kanpo zituzten senidei eta holakoak, ez? Eta nik esan nion, Bansan, baina ezin dugu hau egin, ze honek gelditu egiten gaitu, eta ez gara iritsiko gaur egun eta teleberrira gure albistearekin, aurrera egin behar dugu gure lanakin. Eta azkenean pentsatzen duzu, laguntzeko dugun modua da, modu bakarra, hau erakutsi, Euskal Telebistan erakutsi, eta horri esker, espero dezakegu jendeak dirua bidaltzea aitira, aitin izan zen lurrikaran laguntzeko, ez? Hori azaldu nion, eta hortxe ere, azalpen hori ematen nion bitartean ere, pentsatu nuen, ez dakit, asko laguntzeko gai garen, ez? Baina, eta hori da gure lanaren okerrena. Pentsatzen duzu, lagundu ezakezula, baina askotan esaten duzu zure buruari, galdetzen duzu, benetan laguntzen ari gara. Espero baietz.
Zer esango zenioke zure berdina egin nahi duen norbait? Animatuko nuke zalantzarik gabe. Animatuko nuke kazetaritza ikastea pentsatzen ari denari animatuko nioke asko. Karrera gustatu zitzaidan, bekaldiak gustatu zitzaizkidan asko, eta ibilbide profesionalan ere asko disfrutatu dut. Eta animatuko nioke ere, bate baino gehiago galdetzen dit, atzerrira joango zinateke? Bai, joango nintzateke dudarik gabe. Uste dut lanbideak eman diran aukerarik onenetarikoa izan dela, asko ikasi dudala kanpoan, eta beraz atzerrira joataren ideia ere, hortara ere animatuko nuke edozein pertsona. Zer oroipen dituzu eskola garaiaz? Oroipen onak ere, bai, oso onak. Gure ikastolan hain gustora ibili ginen, bai ni senarra eta ni, oain seme-alabak ikastola berera bidali nahi ditugula. Senarra hantxe ezagutu nuen, eta bai, oroipen oso onak ditut. Egia da ere, izan zirela urte batzuk non nire homosexualitatea ezkutatzen nuen, baina hori ere pasa zen. Orain pentsatu nahi dut egungo umeei ez zaiela hori gertatzen, baina igual askori bai, gertatuko zaie, baina igual gutxiago. Gustora ikusten dudalako nire ilobaren bera nerabea da, eta nire ilobaren klasean nola hitz egiten den neskak gustatzen zaizkion neska bati buruz, edo mutilak gustatzen zaizkion mutil bati buruz, inongo arazorik gabe, ez da sorpresa, eta horrek plazerra ematen dit ere, ez? Orduan, hori ere uste dut pasatzen ariela. Eta bukatzeko zer esango zenioke DBH-ko ikaslei, DBH lauko ikaslei? DBH lauko ikaslei? Orain gelditzen zaiela batxilerra, eta ez dakit, badirudi askotan igual badirudi urrun dagoela unibertsitatea edo unibertsitatea ez den beste edo zerrez, baina zuk aukeratutako zerbait egiteko momentua urrun ikusten duzu igual DBH laun, baina uste baino azkarrago iristen da, eta gero, benetan aukeratutako zerbait baldin bada, eta gustora egin nahi duzun zerbait baldin bada, nik uste gero datorrena merezi duela, asko merezi duela, eta orain ere, ikastetxe urteak ere disfrutatzeko, azkar pasatzen da dena, eta urte hauek ere oso politak dira. Mila esker, Xabier, eta Eskerrik asko zuei. Hau izan da gaurko elkarrizketa, eskerrik asko Maite eta Xabier, eta orain segituan eroberriekin hasiko gara. Kaixo, Ekai? Kaixo, Peru, egunon. Bai. Gaurkoan 3 albiste ekartzen dizkizu honea. Bai. Lehenengo albistea, Ekai? Lehenengo albistea tipo bat telebista eta plantxa pasatzen ari zen batera, eta dei bat egin behar zuen, eta telefonoa hartu beharrean plantxa hartu eta aurpegi guztia erre zuen. Jope, hazen nolako sustoa ez da, Ekai? Izan beharko. Hurrengoan arreta gehiago jarri beharko dio. Bai. Bigarrena, Ekai? Bigarrena Pakistan eta Iranen arteko konfliktuarekin zerikusia dauka. Norbait pasatzen saiatu da eta atxilotu egin dute. Bai, hango konfliktuarekin, India eta Pakistanen artean, ikaragarria. Eta zer izan da edo? Tximu bat zela pasatzen ari zena, Indiatik Pakistanera. Ikaragarria. Eta zein dute tximuarekin edo zer pasatu da? Atxilotu, baina ez da zer gehiago. Ikaragarria. Eta bukatzeko azkeneko albistea, Ekai? Ipar Karolinan ume bat galdu da 3 egun zehar, bain dela aste bat. Bai. Eta bera bakarrikan guantatu zen, eta amak galdetu zionean, non zebilen,
A ber, ze... Hartz batekin zebilela, Jo, esan zion. hartz batekin, Hartz batek lagundu zion, 3 egun. Karagarria. Gainea, hango hotzarekin eta... Ikaragarria, zuk sinestezu albiste hori edo? Ez dakit ere. Ez dakizu ez, Eroberri hori egia dela gezurra den. Ba, bueno, hau izan da gaurko elkarrizketa eta Eroberria. Espero dugu gustatzea, eta bueno, hurrengo astera arte. Agur!